Ameriketa. Bai. Unden, 67-en, otubren, bosten ustet. Eta zemez? Hemen dirtere. Ertera, zemez jende juntzin dut, hemen erriti bastante jende, ala? Iruan nahi. Amari, Patxi eta Marcelino, Zabaleta, iru. Iru, hai. Eta gero, jende gehiore juntzan alau, ez? Zio? Kontratan junginden gu, hartzai. Hemen egiten zuen Elizondon kontratea. Irurte eta irurteako. Eta zen buzan lana, gorra zan edo? Mendida lana, bueno, gure lana, bai, bastante gorra zan. Eskulana egiten gindu naskota, kambionak eta horik, behintze kargaz ez, eskuz haitzen gintzen materialak. Bai. Bueno, lana gorra zan gurea. Eta zenbait urte onzatean, Marcelino, zenbait urte? Bueno, nik entzutan, 28 urte. 28 hartzai eta mendi. Hartzai Kalifornien. Kalifornien. Eta ze amarra gehiago bazauden? Erra, munda, horik gu junda urte betera, hola, juntzien bi anaiek. Erra, munda, geho, Jose Antonio Buenavistakoa, zautuko zen duen. Bai, bai. Irure juntzien horik, handi urte betea. Kalifornia, ni urdun, ni utan egon. Bai. Iut, beste estadu baten. Ja, ja, ja. Hori Kalifornia juntzien, ja, Jose Antonio hil zan, junda maso menos lau urte, hola xe lau bost urte. Gogoratzen zineten, zehan makinan zineten, bai, ala, eh? Bueno, be, gogoratu beti egiten da akordau. Ni hori etorri dituan, a ber, etorri dituan, Franco hil zan urte horretik ez egitzen bestela. 75 eltsa zako? 74 eta horre joan, eh? Ostia, gaiet. Denean izan zen, behin egon eta hor jarri joan. Oso, oain, nahi guen bat duen bidea, bizi, diferente haitxekin joan, del todo, niko oso eta atxaldeko lauetan nuen. Eta gau eta juerga asko, geho nahiko goin eta geho atxaldeko zutea. Abisu izate joan, oita la urdu dut egin zen guardi, eta igual gauen abisu egin zen zen, baina normalmente oso gutxi eta ba, jorga, nahi goite gino, bai. Baina politika bete bilaunean herria hilda, hilda, ebetzuan abertzale jende bat bai, baina baina frankista jende bat gehitze oan, bastante gehitze oan. Hoi, hata horren desagertuta zenean hori denak. Hemen, jende, frankista bai zutatuta gonk, eta gero, hoi, abertzalean jende asko zeuan, beste gauza da zeuan, abertzalean etzera politika bete formauta. Eta gero ja junoan, kanbiatzen eta bakoitzen hartu zean be bidea. Beste beti, jende gehiena, ba, no, leku usta, bezala politikan ez da sartzen, jende oso ona, eta gero bat diferent. Kolera, alkohol egiteko. Ordon, giratoria zen hemen. Kablea, eh? Eta nondik? Giratoria, ezko rondoti. Nik zautu nitu nuzeak. Postek, egurrezko postek egin da. Eta zertzio, giratoria egurre ekartzeko, zea, ezkorritik bai. Frantoi ondoa, ez da? Frantoi ondoa. Tola koletan zion, zei, pago egurrei. Bai, ba. Bai. Eta zertzio, giratoria, zertza, kable baten bidez... Kalkoiti berako kargeek. Bai. Utsi eman zan gora. Hori, aproposko, purne egin egin da. Bai. Rematxauta, zeak, eurre sartu barrun, eta txensilika jarteko ze hori banauken ibat. Bai, Bai. Eta zeitu zen, goien egurre moztu? Bai. Tronko? Tronko. Erantxi hor? Bai, eta... berran tori ostauta jarri. Bai. Eta urrutzen jo, bota. Eta behan, zorarek, bultartzeko zea, deskarga horbean, bai, ba. Eta bere pixukin berriz gora. Lehen gari hartan, joizu. Jo, alkohol eta, alkohol egurri egitatzeko eta, baizu. Areatuk alkoholera, tximini ere galanta horren ba, dira. Juten gintzen monjatara, zatek ezakit behartutakoa zen, edo etzen ez nahi zegoratzen. Baina, bueno, gu hiru urtekin ja, joaten gintzen monjatara. Monja zauden frontoi alboan, eta horre egoten gintzen 6 urte arte. Gero, hortia joaten gintzen eskuela nazionaletara. Hau zegoen Olaran auzoan eta bat zan neskandako, neskak bakarri, zati garai hartan mutilek eta neskak
aparte ikasten gendu, ez ziguten elkartzen. Zertako hori? Mutilek lehenengo joaten gintzen 6 urtetatik 10 urtetaraino Don Tomas Arrieta Maixoarekin. Eta gero, 10 urtetatik 14 arte pasatzen gintzen beste gerara eta han egoten gintzen Don Tomas Cabezonekin. Hortik ja, bueno, batzuk jarraitzen zuten estudiatzen oso gutxik, garai hartan, batxillerra egiten zuten, norbaitek egiten zuen batxillerra, edo baitare, ba, gehianak, ja, asigintzen joaten Goierriko eskuela profesionaletara, ba, ofizio bat ikastera, o tornero, edo fresadore, edo ajustadore, edo soldadore, edo elektrizista, eta horti ja bai, ateatzen gintzela, ofizialia eginda, 18 urtekin, eta o maestria, eta hortia zuzenean lanera.